Ane Albisu. Kaixo lagun ez ezagun hori. Ez dakit nork aurkituko duen eskutitz hau, edo norbaitek aurkituko ote duen inoiz. Ez zaituztet ezagutzen, eta zuek ni ezta ere. Baina nire sekretua kontatu nahi dizuet. Karmele naiz eta 10 urte ditut. Nire guraso eta anai-arrebekin abuztuaren 31 kaleko etxetxo txiki batean bizi naiz. Nire etxetik San Bizente elizako kanpaiak entzuten ditut gauero, eta modu horretan amatxok 8:00 puntu-puntuan bidaltzen gaitu ohera. 1813ko udaran idatzi dut mezu hau. Egun hauetan oso giro arraroa somatzen da hirian. Zerbait gertatzen da. Jendea urduri ikusten dut, kopetilun eta isilik. Sardina saltzaileek ia ez dute abesten, eta merkatuko azokak bere bizitasun guztia galdu du. Mundu guztia zerbait gertatzeko beldur balitz bezala. Soldaduz bete dira kale guztiak, eta ulertzen ez ditudan hizkuntzatan hitz egiten dute. Orain arte, frantsesak zeuden, baina orain ingelesak ere iritsi dira. Eta izeba Arantxak jatorrak direla dioen arren, aita ez da batere fidatzen. Eta gaur gauean hiritik ihes egingo dugula agindu digu Toulouseko bere lehengusuarengana. Bidaia luzea omen dugu aurretik, eta maletan behar beharrezkoa soilik eraman dezakegula esan digu amak. Horregatik, urgulera igo naiz eta nire jostailu gustukoena ezkutatu eta babestu egin dut. Aitak arrazoia badu, laster Donostia suntsituko dute. Nire altxor maitea aurkitu nahi baduzue, jarraitu nik emandako pistak eta bilatu galderen erantzunak. Animo, Karmele.